Ume, haur, gazte eta esain gazteok, euskaraz disfrutatzeko edukiak bilatzen dituzue? Hauek ze moduz. Makusi plataformak One Piece estreinatu du, munduko mangarik salduenean oinarritutako abenturazko telesaila, eta Didau antzerki taldeak berriz, Donostiara eramango du Asia. Hegazti batek marraskilo bati jarraituz egiten duen abentura kontatzen duen antzeslana. Familiarekin planak egin nahi badituzue, Getarian iesgela berezi badaukazue, bertako pertsonaia historikorik ezagunenean oinarritutakoa, Juan Sebastian Elkanoren bizitzan jakina. Eta Gasteizen, ordu eta erdiko ibilaldi historiko bat egiteko aukera daukazue, hiriaren hirigune historikoa eta bere historia ezagutzeko. Horrez gain, haurtxoei lo egiten laguntzeko podcast bat gomendatu nahi dizuegu, Lo Potolo. Eta gogoratu ere bai, saelgai dituzuela sarrerak maiatzaren 3an, Pirritx, Porrotx eta Marimototxi Euskal Herriko pailazorik ezagunenei egingo zaien omenaldi erraldoian parte hartzeko. Hori guztia apirilean, maiatzean gehiago.